asmatze horretan, hau da, irudikatze horretan, zenbateraino uste duzu, asmatu duzula, da, azertatu duzula, nolakoa izan zitekeen zure birramon aura, edo hau da, bera horren oinarrian dagoen emakumea. Ez dakit, zalantza daukat. Nik uste dut, hemen badago irakurketa bat, badago lan zientifiko bat atzetik, baina noski badago baita ere nire familian galdeketak, elkarrizketak, eta nik uste hoietan oinarrituta batez ere, eta gero, nik lortu nuen psikiatrikora sartzea, eta bere txosten mediko guztiak irakurtzea, eta nik uste hor oinarri. Beraz, nik uste badagola asmakuntzare batez ere sartzen nahi zenean, bere pentsamenduetan, bere sensazioetan hori iaia zinezkoa da. Hainbat irakurri nituen, baina ez denak, eta orduan hori azkenan ni sartu naiz bere paperean, eta nik imaginatu dut. Baina badago alde bat, nik uste dut asmatu dudana.